Grabatzen ari garen unean, gaueko 11:06 minutu igaro diren honetan, Egigurenek eta senarrek Azkoitiako Gurea pilotalekuan jokatu duten lauterdiko serie B txapelketako amultzoko lehen jardunaldiko lehen norgehiagokaren analisia egingo dugu. Pronostikoak betez Egigurenek 22 eta 17 irabazi du eta honen bestez txapelketako lehen puntua erdietsi du. Gogoratuko dugu bestalde, Egigurenek lehendabiziko partida zuela gaurkoa urtengo lauterdiko txapelketan, senarrek berriz lehengo astean Agoitzen final zortzirenetako norgehiagoka jokatu behar izan zuen, Unai Mataren aurka eta bertain xeatu galanta eman zion 22 eta 4 irabazi ostean. Partida ezin hobe hasi da Julen Egigurenentzat, lehen jardunaldia aztertu dugun unean eta esan dugu, nola Egigurenentzat funtsezkoa izango zen senar alde batetik bestera mugitu eta deseroso edukitzea, bestela senarrek aurrean pilota hartzen, eskuinez hartzen balimadu batez ere sekulako bizitasuna dauka eskuin horretan eta aurkariari min handia egiteko gaitasun handia, eta Egigurenek hasieran horixe egin du senar alde batetik bestera ibili du, oso ongi ikusi dugu pilota mugituz eta 7 eta 2 aurreratu da Azpeitiarra. Gerora baina partida erabat aldatu da, ez dakigu bapatean senarrek sakea hartu duenean sekulako sakeak egin ditu eta errematearen bila erabaki hortasun handiz joan da, horrez gain eskuinez ere Egigurenek sake errestoan ez zuen asmatzen eta ondorioz abagune dezente uzten zizkion. Egia da Egiguren hasieran bai piloteoan eta ongi aritu da, eroso esan dugu alde batetik bestera mugituz eta egoki aritu da, baina gero hor izan du sakean eta boteari eragiterako garaian arazo handiak izan ditu, batez ere hasiera horretan, eta horre behar bada konfiantza apur bat ere joan egin zaio Azpeitiako aurrelariari. Kontua kontu zazpina ere berdindu du, senarrek 8 eta 7 ere aurreratu da, eta hori esan dugu, sake pozoitxuen eta aurrera egiteko eduki duen gaitasunaren ondorioz izan da, eta gainera Julenek pilota hartzen zuenean ere ez zuen min egiten, eta normalean edukitzen duen gogortasun hori edo nahiko solido ibiltzen da normalean defentsan Egiguren, bada gaurkoan senarren zenbait pilotakadekin oso deseroso ikusi dugu, eta hor behinat senarrek abantaia polita hartu du, tantu bakarrarekin etzelako bakarrik baizik eta aurretikan ekarrita zekarren lan guztiagatik. Kontua kontu gero berriro ere Julen Egigurenek buelta eman dio partidari, berriz ere sake hartu duenean senarri ezker horman sartu dio eta 12 eta 9 aurreratu da lehen etenaldira, baina berriz ere aldatu egin da. Partida berriz ere beste pilota garbi bat galdu du, normalean baino gehiago galdu du Egigurenek, egia esan ez du bat ere partida, bat ere ez, baina partida ona ez du egin. Egigurenek inondik inora ere oso galtzaile ibili da, egia da tanto batzuk eta egin dituela, baina orokorrean nahiko galtzaile ikusi dugu Azpeitiako aurrelaria, eta hor gero 12 ere berdindu du, baina senarrek egia esan berriz ere sake errematean min handia egin du, horrez gain eskuinez Egigurenek abagune dezente uzten zizkion, eta gero hor etorri da une bat, 15 eta 12 ere aurreratu da. Egiguren izan ere Iker Egigurenek argi eta garbi esan dio aukera daukakenean emaiok ezkerrera, eta alaxe egin du, ezkerrarekin bainat senarrek ez du inondik inora ere eskuinarekin duen bizitasuna, kentzeko gaitasuna ez, eta hor Egigurenek ezkerrera jokatu dio eta hor apur bat funtzionatu du. 18 eta 17 iritsi dira, senarrek ala ere borrokan jarraitu du, hor eskuinarekin sotamano zein bote zarrapatzen zuenean erabat pasa egiten zuen Julen, eta pasa esan dugula egin dituen beste bi akats nabarmen ere bi falta izan dira, ez, bostetik atzera bi sake atera ditu, horrek ere noski kondenatu du, gero egia da, ongi sakatu duela eta horrek egin batean ez diola konfidantza kendu, eta 18 eta 17 aurreratu denean hortikan aurrera jaun eta jabe izan da Egiguren, senarrek ez du inongo aukerarik izan, erabat ezkerrera jokatu dio, erabat dominatuta hankapean eduki du azken zati horretan Egigurenek, eta ondorioz
garaipena eskuratu du, esan bezala 22 eta 17ko emaitzarekin honen, bestez Julen Egigurenek puntu bat dauka orain, eta gehi bosteko tanto aberaxa, Senar punturik gabe geratu da, -5ko tanto aberaxarekin. Hauxe esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.